Kaixo, izokina naiz. Arraina naiz, eta Norvegiako ibai batean jaio nintzen. Arrautza txiki laranja bat izan nintzen, arrain jaio berria bihurtu baino lehen. Udazkenean, amak legarabia egin zuen, eta bertan 500 arrautza baino gehiago utzi zituen. Gero, halako beste abia gehiago egitera joan zen. Jaio eta urte batean, izokin gaztea bilakatu nintzen. Ibaian bizi izan naiz denbora guzti honetan. Baina orain, itsasora joateko garaia da. Bertan, indartsuagoa eta azkarragoa izaten ikasiko dut. Horrela, heldua bihurtuko naiz. Orduan, nire ibaiara bueltatzeko bidaia egingo dut. Non ni neu izango naiz, abiak eraiki eta arrautzak jarriko dituena. Arrain kumea nintzenean, uretako intsektuez, moluzkuez eta krustazioez elikatzen nintzen batez ere. Heldua izaterakoan, itsasoko txipiroiez, gambez eta arrainez elikatuko naiz. Eta inbeste krustazio jateagatik, nire barne haragia laranja arrosa da. Nire azala berriz, grisa da, ezkataz estalita. Gorputz luzea, mutur zorrotza, eta aho zabala dut. Igerilari trebea naiz. Ibaiak bera eta gora zeharkatzen ditut. Hortarako, salto handiak ematen ditut. Ibaiako arrokak, maldak eta urjauziak gainditzeko. Ur garbiak, hotzak eta oksigeno askorekin ditut gustoko. Nire familia Ipar Atlantikoan bizi da. Norvegiatik Kanadaraino zabaldutak gaude. Hala ere, aire ugari ditut mundu osoan. Horietako bat da, Euskal Herrian bizi den amu arraina. Beno ba, ibaian beranoa itsaso bila. Urrengo urtean izango naiz ibaian bueltan. Agur! Bazenekien izokin asko jaiotako ibai berdinera bueltatzen direla. Baina, nola jakiten dute haien ibaia non dagoen bertara bueltatzeko? Hurrengora arte. Agur!